Kaixo, gaur irakatsiko dizuet nola jo behar den edo nola ikasi behar den invierno bibaldirena. Horretarako ikasi behar dugu beti bezala satika, astiro eta gelditu bideo hau, praktikatu nik esaten dudana, praktikatu hainbat aldiz, ondo atera arte. Lehendabiziko gauza, jakin behar duzuena da si bemola dela. Eta zein da si hori? Bueno, eta zergatik? Pues si bemola da, hemen agertzen delako si bemola, bai? Ikusten duzue, klabe eta konpasaren artean dagoela si, osea bemol bat, eta horrek adierazten digu si bemola dela. Konpas guztietan edo pentagrama guztietan agertzen da pentagramaren hasieran bemola. Horrek adierazten digu si bemola dela. Zeintzuk dira si bemolak? Pues hauek. Hementxe dago si bemol, beste bat dago hemen, lehenengo pentagramaren bukaeran, beste batzuk daude hemen, si eta si, beste bat dago hemen, beste bat dago hemen, beste bat hemen, eta listo. Eta gero, agertzen dira beste si batzuk, hauek, si hau, eta si hau, eta hauek dira bekuadroak, ez dira bemolak. Bai? Eta nola jotzen da si bemola? Ba horrela. Hementxe daukazue si bemola, bai? Estaltzen dira atzeko zuloa, hemen, bai, ikusten duzue, goikoa, eta hau da, si bemola jotzen dena, bai? Gero beste gauza bat, agertzen zaigu goiko mi. Agertzen zaigu hemen, bai? Horiz, margotuta. Egiten da, beheko mi bezala, ikusten duzu hemen, beheko mi bezala, baina atzeko zuloa erdia bakarrik estalita. Horrela egiten da goiko mi, bai? Beheko mi bezala, hauek guztiak estalita, baina atzekoa erdia estalita. Bueno, beste gauza bat. Hemen agertzen dira goiko do, goiko re eta goiko mi. Behekoekin ez nahazteko, bueno, nire gomendioa da betikoa, ez da beharrezkoa notak idaztea. Baina idaztekotan, beheko notak eta goikoak desberdintzeko, pues goiko notei nik jarriko nieke apostrofe bat, hementxe daukazue. Do eta apostrofea. Eta honi, ez bakarrik do, bai? Eta gero hementxe agertzen dira, adibidez, goiko do, goiko re, apostrofearekin, eta goiko mi, apostrofearekin. Hauek desberdintzeko, pues jartzen diegu komatxoa, bai? Bueno, baina esaten dizuet, hoberena da ez zer ez idaztea. Eta ikasi nuke, eta horrela ikasi beharko zenukete zuek, bai? Ikasi nuke zatika. Beti esaldika. Bai? Adibidez, hasiko nintzateke hemendik, fa honetatik, do honetaraino. Vale? Orduan, fa, do, si bemol, la, sol, fa, sol, do. Kontuz txuriak eta beltzak, bai? Horrelako zerbait. Hasiko nintzateke oso astiro. Nota guztiak jotzen. Eta joko nuke hainbat aldiz. Ondo atera arte. Urrengo zatia. Hemendik la honetaraino. Saiatu behar zarete, haizea hartzen, eta gero, moztu gabe, haize korrontea moztu gabe, nota guztiak jo, mingainarekin artikulatuz, bai? Horrelako zerbait. Urrengo zatia.
Da oso esaldi luze bat. Hemendik ona. Baina ez itotzeko, bai, arnasa hartzeko, zer egin behar zenukete, egin beharko zenukete, pues horrelako zerbait. Hasiko nintzateke hemendik, la, sol, la, si, do, re, mi, fa. Gero, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, fa, mi. Nota luzeen atzetik arnastu daiteke, bai? Horrelako, zerbait egingo nuke. La, sol, la, si, do, re, mi, fa. Kontuz mi, goiko mi, Eta si bemol. Zer agertzen zaigu hemen? Agertzen zaizkigu, esaldi luze honetan, agertzen zaizkigu jausi batzuk. Goitik bera, goiko mi, beheko fa. Goiko re, beheko mi. Bai? Hementxe, urdinez margotzen ari naizena. Goiko do, beheko re. Orduan, jausi horiek, bai, egin behar ditugu, bai? Lehenengo esalditzoan edo agertzen da. Entzuten duzue, goiko mi, beheko fa. Hori atera behar da. Urrengo esaldia. Hemendik hasita, sol, la, si, do, re, mi. Bai? Orduan. Berriro. Goiko re, beheko mi. Joko nuke, hainbat aldiz. Urrengo esaldia. Fa honetatik, fa honetatik, re honetaraino, mendikona. Bai? Astiro, astiro. Joko nuke hainbat aldiz, eta gero azkenengo satitxoa. Eta berdin-berdin egingo nuke hainbat aldiz. Gero, datorkigu do, re, do, sol. Bai, joko nuke. Kontuz beko notekin, zailenak direlako. Urrengo zatia, do, re, do, la. Bai, urrengo zatia, do, re, do, si. Baina si naturala, Si naturala, ez da si bemola. Eta zergatik ez da bemola? Pues agertzen zaigulako hemen, bai, si aurrean, agertzen zaigulako be kuadroa. Eta honek adierazten digu, hori be kuadroa dela eta ez dela bemola kasu honetan, bai? Eta gero, joko nuke, sol, fa, sol, do, do. Bai, goiko do, eta beheko do, bai? Kontuz goiko do, beheko do, Estali behar dugu, ondo, bai, dena, beheko do ateratzeko, eta haize gutxi, bestela, entzun. Putxe egiten baldin badut gehiagi, do itxusi bat ateratzen zait. Orduan, hori ez dugu egin behar.
Eta gero, datorkigu, azkenengo esaldia, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi, re, egingo nuke onaino. Eta gero, do. Egingo dut, astiro. Eta gero, azkenengo, do. Eta horrela, zatika ikasita, eta astiro, saiatuko naiz abesti osoa jotzen. Eta gero, ateratzen zaidanean, gero musikarekin. Ea, lortzen dugun musikarekin jotzen. Nik joko dut, eta zuek ikusi nola jotzen dudan, nola jartzen ditudan hatzak, bai, ondo egiteko, bale? Venga, saiatuko gara. Bueno, espero dut ondo egitea, ikastea eta jarraitzea nire gomendioei. Bai? Agur!